Kaixo, kaixo, gaurkoan bektoreen inguruan hitz egingo dugu. Bale, goazen ikustera. Bektore bat zer da? Bektore bat da bi puntuen bidez zehaztutako zuzenki ordenatu bat. Hau da, behar dugu puntu bat, hasiera puntu bat, eta bukaerako beste puntu bat. A puntua, hasierakoa, ezagutzen da jatorri bezala, eta B muturra bezala. Beraz, A jatorria eta B muturra duen bektorea adieraziko dugu AB bektorea bezala. Gezitxo hori jartzen zaio jakiteko bektorea dela. Jatorria eta muturra. Bektoreak adierazteko adierazi daitezke jatorri eta muturra zein diren esanez, edo bestela letra txiki bat erabilita. Berdin du U, V, T edo zein. Bektore batean ezagutu behar dugun beste gauza bat da A eta B puntuen artean dagoen distantzia. Eta hori ezagutzen da bektorearen modulua bezala. Eta hau izango da A eta B puntuen artean dagoen distantzia. Norabidea izango da bektorea hartzen duen zuzena eta bere paralelo guztiak. Beraz, kasu honetan norabidea izango zen orain margotu dudan hori, eta honi paraleloak diren edozein zuzen. Bale, eta jakin behar dugun beste gauza bat da noranzkoa. Noranzkoa da gezia. Kasu honetan urdinez jarri dut noranzkoa atik bera doana, eta jarri ezakegu gero beste bat betik ara doana. Hauek izango zuten aurkako norantzkoa. Bale, ze gehiago jakin behar dugu? Bektore berdinak ezagutzen direla ekipolente bezala. Ekipolenteak izango dira berdinak diren bektoreak. Berdinak diren bektoreak. Bale, honetaz gain, zer jakin behar dugu? Jakin behar dugu zer gertatzen den bektore bat zenbaki batekin biderkatzen balin badegu. Demagun, badaukagula U bektorea, dela hemengo hau. U bektore hau bider bi egiten balin badegu, zeukiko dugu U bektore bat eta beste bat. Hau izango zen bi U bektorea. Ze gertatzen da edo ze baldintza betetzen dute? Ze ezaugarri ditu U bektorea izanik K bider U bektorea. K izango da zenbaki erreal bat. Moduluari dagokionez, ze betetzen da? K bider U bektorearen modulua izango dela Karen balio absolutua bider U bektorearen modulua. Hemen ohartxo bat. Ikusten dezute, balio absolutua adierazteko eta modulua adierazteko bi kasuetan erabili ditu dela bi marra vertikal. Ezberdintasuna zein da, ze honek liatzen dizue askotan. Balioa barruan daukazuena zenbaki bat balin bada, hori da balio absolutua. Eta barruan daukazuena bektore bat balin bada, hori izango da modulua. Hori moduluari dagokionez. Eta norabideari dagokionez, K bider U bektorearen norabidea berdina izango da U bektorearekin. Bai, orain ze gertatzen da noranzkoarekin. K positiboa bada, noranzkoa izango da berdina. Eta K negatiboa balin bada, noranzkoa izango da aurkakoa. Hau da, nik U honi bider minus bi egiten balin badiot, lortuko dut berdina, baina aurkako noranzkoan. Moduluaren kasuan, hau da, distantziaren kasuan, ikusi ezakezuen bezala, izango da berdin-berdina.
Orain ikusiko dugu, matematikan beti egiten dugun bezala, behin definituta daukagunean, orain ikusiko dugu nola egingo ditugun batuketak, kenketak, biderketak eta zatiketak. Bale, lehendabizi ikusiko dugun kontzeptua ikusiko ditugu geometrikoki. Geometrikoki zer daukagu? Egin ditzakegu bi bektore batu. Bi bektore batzen ditugunean, jarriko dut hemen adibidez, hola. Bektoreen batuketa eta kenketa. Demagun daukagula u bektore bat hor eta v beste bektore bat hemen. Ze izango litzateke u gehi v bektorea? U gehi v bektorea izango litzateke aurrena u bektorea aplikatu eta ondoren v bektorea. Beraz gure u gehi v izango zela horko hori, berdez jarri dudana, izango zen bektore hori. Orain goazen ikustea zer gertatuko zen kenketa izango bagenu. Kenketa, uken v bektorea, ulertuko dugu beti batuketa negatibo bat bezala. Beraz, kasu honetan zer egingo dugu? U bektoreari aplikatuko diogu v bektorea baino minus. Beraz, gure bektoreen arteko kenketa hori izango da hor gelditzen zaigun zatitxo txiki hori. Hau norabideak berdinak direnean. Norabideak ezberdinak balin badira, demagun badaukagula u hemen hortxe eta v definitzen dugu hola, eukiko duguna ze izango da, adibidez, u gehi v egiteko aplikatzen dugu u eta ondoren aplikatzen dugu v. Beraz, u gehi v izango da hemengo bektore hau. Hau izango da u gehi v. Orain demagun kenketa egin nahi degula. Kenketa egiteko u ken v gogoratu egiten degula batuketa negatiboa izango baliz bezala. Hau da, uri jarraian jarriko dugu minus v. Beraz, gure kenketa hau izango da hemengo bektore hau, u ken v. Guzti hau laburbildu daiteke paralelogramo batean. Hau da, nik jartzen badut u eta ondoren v, hemen sortuko da paralelogramo bat. Hortxe. Beraz, u gehi v bektorea izango da utik v-ra doana. Hau izango da u gehi v. Eta kenketa izango da justu beste hau. Eta zergatik izango da beste diagonal hori? Bektore hau, jarriko dut orain diskontinuo, hemen jarriko banu minus v, nire uken v izango zen hemengo hau. Eta bektore buruz hitz egiten dugunean, hoiek ekipolenteak dira. Hau da, oraintxe horiz markatzen dudan hau, eta aurretik paralelogramoan definitu dudana, berdinak dira. Bale, goazen orain beste kontzeptu bat definitzea. Bektoreen arteko kombinazio lineala. Esango dugu, adibidez, v bektorea a berdin zait isa gehi bi
betetzen bada, horrela definitu balin badezakegu, esango dugu V bektorea A isa eta I bektoreen kombinazio lineala dela. Hau da, V bektorea definitu dezakegula hainbat aldiz isa eta hainbat aldiz I jarrita. Hau da, eta hau asko erabiltzen dugu koordenatu kartesiarretan. Eta ja aprobetxatuko dut lotura egiteko. Demagun definitzen dudala isa bektore hau. Eta definitzen dudala I bektore hau. Kasu honetan ezberdina. Nik esaten badet V bektorea dela bi hiru isa jarriko dut hobe. Hiru isa gehi bi I, zer egingo dut? Aplikatuko dut hiru aldiz isa. Bat, bi eta hiru. Hau izango litzateke hiru isa. Eta gero hemen gehituko dizkiot bi I. Bat eta bi. Bi I. Eta hemen hiru isa. Beraz nire V bektorea izango da hemengo bektore hau. Ze izango da hiru aldiz isa gehi bi aldiz I. Bale, hau lotuko dut bektore baten koordenatuekin. Horretarako joko dut eta definituko ditugu koordenatu kartesiarrak. Hemen eukiko dugu I ardatza eta hemen eukiko dugu isa ardatza. Dena definitu ahal izateko, bektore guztiak berdin definitzeko eta denok hizkuntza berdina definitzeko, definitzen dira bektore unitarioak. Zer da bektore unitario bat? Bektore unitarioa da modulua, barkatu itxoin ez dela idatzi unitario. Bektore unitarioa da modulua bat duena. Hemen ardatzekin ematen zaie izen berezi bat. Isa ardatzean unitatea definitzen duen bektore unitarioa izango da I bektorea. Eta horrek esango digu unitatea nun dagoen. Eta I ardatzean unitatea definitzen duen bektore unitarioa izango da J bektorea. Horrela, ze gertatzen da, hemen bektore bat baldin badaukagu, adibidez hortxe, bektore honi posible dizkiogu eman koordenatuak. V bektorea kasu honetan ze izango da. Bat bi hiru, ez lau, hiru. Izango dira bere koordenatuak. Eta horrek ze esan nahi du? Bektore honen definitzen balin badegu, bektore unitarioak erabilita, izango dela lau I gehi hiru J. Horreukiko dugu bektorea definituta. Horregatik askotan, ohikoa da liatzea lau hiru puntua eta bektorearen artean. Zein da aldea? Bektorea jartzen degunean, lotzen dugu bektore unitarioekin. Hau da, aplikatzen ari gera lau aldiz I bektorea eta ondoren hiru aldiz J bektorea. Eta lortzen dugu V lau hiru bektorea. Eta lau hiru puntua edo 2-7 puntua da adierazten dizunak zenbat balio duten koordenatu horiek. Baina ez dizu lotzen I bektorearekin eta J bektorearekin. Bale, honekin ja pasatzen gera ikustera behin hau definituta, pasatuko gera eragiketak, batuketa eta kenketa eta zenbaki batekin biderketa definitzera bektorearen koordenatuak erabilita. Bueno, hemen ahaztu zait aipatzea, baina modulu I izango da berdin modulu J eta izango da bat, esan degulako bektoreak unitarioak direla, eta I eta J dira perpendikularrak. Zergatik, definitzen ditugunean ardatz kartesiarrak 80 gradutara daudelako bat bestearen gandik. Bale, orain, beraz, hemendik aurrera,
Bektoreei esleituko diogu, definituko ditugu, ixa bat, i bat bezala. Dela, ixa bat bider i, gehi i bat bider jota. Hau da berdina. Baina hemendik aurrera bektoreak emango izkigute koordenatuen bitartez. Beraz, jarraitzen dugu. Eta ja, bukatzen dudan azkar. Eragiketak, nola egingo ditugu eragiketak? Nola batuko ditugu, aurrena definituko ditugu bi bektore. U bektorea izango da ixa bat, i bat, eta V bektorea izango da ixa bi, i bi. Nola definituko dugu hemen? U gehi V bektorea. U gehi V bektorea. Bakoitzaren koordenatuak jarriko ditugu. Ixa bat, i bat, gehi ixa bi, i bi. Badakizue beti matematikan batu edo kendu alizateko elementuak izan behar direla berdinak. Beraz, ixa ardatzari dagozkion koordenatuak beraien artean eragingo ditugu eta i ardatzei dagozkionak baita ere. Hau da, ixa bat gehi ixa bi, i bat gehi i bi. Hau da egin beharko duguna. Adibide bat jartzen badut, u balin bada bi bat eta v balin bada hiru bi, u gehi v izango da bi bat gehi hiru bi, bost hiru. Orain kenketa, esan dugu batuketa negatibo bat bezala aplikatuko dugula. Beraz, jarriko dut adibide honetan, u ken v egin behar balin badut, bi bat, ken hiru bi, eta egingo genuke kenketa, minus bat, minus bat. Orain, zer gertatzen da, zenbaki bat bider u bektorea egiten balin badegu. Azkenean daukagu zenbaki bat bider ixa bat, i bat. Zenbakiak egiten duna da amplifikatu, haunditu, edo txikitu, depende eta zenbat balio duen k horrek, gure bektorea. Beraz, biderkatu beharko dugu koordenatuetako bakoitza zenbaki horrekin. K bider ixa bat, k bider ixa bi. Hau da, bi aldiz u bektorea egiten balin badegu, egin beharko dugu bi aldiz bi bat, eta eukiko dugu lau bi bektorea. Dela lau i gehi bi jota, hau aztu gabe. Eta ja, jakin behar dugun urrengo kontzeptua da bektoren arteko biderkadura eskalarra. Biderkaketa eskalarra. Eskalarritzak matematikan esan nahi du zenbaki bat. Beraz, bektoren arteko biderkadura eskalarrak emango digun emaitza da zenbaki bat. Emaitza zenbakia. Nola kalkulatzen da edo nola definitzen da hau? U bider v da modulu u. Modulu v bider kosinu alfa. Eta formula hau ikasi egin beharko ezute. Beraz, bi bektoren arteko biderkaketa eskalarra definitzen da. Bektore baten modulua, bider bestearen modula, bider hauek osatzen duten angelua. Hau da, alfa hau izango da u eta v bektoreak osatzen duten angelua. Ze propietate definitu daitezke hemen? Alfa angelua denean 80 gradu, hau erabiltzen da pila bat, jakiteko bektoreak perpendikularrak edo ortonormalak diren, alfa berdin 80 gradu denean, ze gertatzen da? Kosinu 80 gradu dela 0, ondorioz ze betetzen da? U bider v dela berdin 0. U perpendikular v denean. Propietate hau erabiliko dugu pila bat. Gero ez dira erabiltzen hainbeste, baina angelua zorrotza denean, ze beteko da kosinua izatea positiboa. Beraz, biderkaketa
eskalarra positiboa denean, angelua izango da zorrotza. Eta aurkakoa gertatuko zaigu, angelua kamutsa denean. Kosinua izango da negatiboa, orduan biderkaketa eskalarra izango da negatiboa. Gogoratu, badela zenbaki bat, bai? Bale, gero hor badaude trukatze propietatea, elkartze propietatea eta banatze propietatea. Idatziko ditut. Trukatze propietatea, ze esan nahi du honek? U bider V edo V bider U egitea berdina dela. Azkenean, hemen ari gara biderkatzen baten modulua bider bestearen modulua bider bien arteko angelua eta berdin da bat bider bi edo bi bider hiru egitea. Edo bi bider bat, barkatu, egitea. Bale, gero daukagu elkartze propietatea. Eta honek esan nahi du, lambda aldiz, lambda eskalar bat izanik, U bider V egitea edo lambda bider U bider V egitea edo U bider lambda V egitea berdina dela. Eta gero batuketarekiko banatze propietatea. Hau da, balin badaukagu U bider U bider V gehi V bikoitza egitea berdina dela U bider V gehi U bider V bikoitza egitearekin. Bale, hemen zer gehiago ezagutu behar dugu? Biderkaketa eskalarra definitu dugu moduluen arabera, baina definitu daiteke ere koordenatuak erabilita. Hau da, U bider V definitzen balin badegu U x bat, y bat eta V x bi, y bi bezala, definitu daiteke x bat bider x bi gehi y bat bider y bi. Beraz, depende eta nola kalkulatu behar dugun edo ze datu ematen dizkiguten, erabiliko dugu lehenengo formula hori edo hemengo bigarren hau. Hemen definitu gabe gelditu zaigun gauza bakarra izan da modulua. Vektore bat, eta barkatu hemen idaztea, baina bestela aldatu behar dut horria eta perspektiba pixka bat galduko dugu. Ixa bat, i bat definitzen balin badegu horrela, hemen Pitagoras aplikatuko bagenu, hemen egongo zen ixa bat eta hemen i bat, uren modulua ze izango da? Hipotenusa karratu zer da? Kateto karratu gehi kateto karratu. Beraz, vektore baten modulua definitzen da erro ixa bat berbi gehi i bat berbi bezala. Hiru formula hauek jakinda, ja erabili dezakegu biderkaketa eskalarraren kontzeptua arazori gabe. Eta dependeta zer eskatzen diguten, angelua edo biderkaketa eskalarraren balioa edo, erabiliz bat eta beste, gai izango gara problemak ebazteko. Aber ulertu dezuen zerbait, barkatu katarro pixka bat daukat eta hotxa gelditu da pixka bat arraro, baina bueno, venga, animo, gero arte.